Entzuten da? Egunon deneri, eta miske etortzea da. Eta miske bere konferentzia hau antolatu duten. Horda, dakizuen bezala, nik jaranik egin adu konferentzia bat Gasteizen gai honen inguruan, gai honen gainean. Beraz, ez dut hemen handakoa berriz ere errepikatuko, baina nahi dute gaurko konferentzia, euskarazko konferentzia hau, beste konferentzia hau, nahi duke baliatu zenbait aspektu linguistiko aipatzeko. Hau da, Gasteizen aipatuak izan ez diren aspektu linguistiko batzuk. Dakikezuen bezala, suposatzen dut, ikerketa artikulu marru bat publikatua dut, 200 eta piko herrialdekoa publikatua dut, CRX-eko webgunean publikatua izan da, ditu hori, dakikezuen bezala, CNRS da, dakizuen Frantziako ikerketa zientifikorako zentro nazional. Eta artikulu horretan, lantzen diren aspektu linguistikoak ezin dira hemen aipatu banan. Besteak bestez eta bestenaz arrazoi simple baten da. Denbora faltagatik. Zeta dena aipatzeko behar litzateke 10 orduko konferentzia bat antolatu behar litzateke eta hori ez da posible. Orduan beraz, nik hemen egin nahi nukena litzateke bakarrik zenbait gauza aipatzea. Bueno, zenta, konferentzia hartan, Gasteizko konferentzian Gorrotxategi, eta dakizun bezala Gorrotxategi Gasteizko konferentzia da joan zen, ezustean joan zen, eta mini-konferentzia bat egitera joan zen. Bestela errana, bere konferentzia pertsonara egitera joan zen, neok abisatu gabe, eta gero gure erantzunak, Luis Igorenak eta Nereak, eta gure iritziak, entzun gabe joan zen. Hori beste gauza da, hori nik nahi nuke konferentzia hartan Gorrotxategik adierazi zuen harridurari, ene ustez harrikoa, defentsa estrategia bat zen argiki, eta estrategia txarra egin nahi nuke beraz erantzun hemen seitasun batzuetan sartuz. Gasteizen esplikatu dut egitako idazkunetan grafia greziak zale batzu, espainolez, grafia grezizantez deitzen ditugunak eta frantzesez grafi grezizante edo helenizante. Beraz, Gasteizen errandut, esplikatu dut grafia greziak zale horien presentzia idazkunetan oso arraroa zela. Zenta munduan, dakizuen bezala, zenbat adituk ezagutzen dituzte grafia hori. Zenbat adituk ezagutzen dute fenomeno hori. Gure aroaren astapenean, latin bulgarean existitzen zen fenomeno hori. Moda grafiko hori. Zenbat adituk ezagutzen dute. Oso gutxik ezagutzen dute. Hain gutxi, nun Gorrotxatek berak ez baitzuen ezagutzen fenomeno hori. Egin zuen txostenean. Hau da, bere txostenean ez zuen ezagutzen fenomeno grafiko hori. Eta biztan da, eta erran garridoa, diputazioko beste aditu guziek ere ez dute ezagutzen fenomeno hori. Baina gero, Gasteizko konferentzian Gorrotxategi berak publikoki aitortu zuen nik aipatu fenomeno grafiko hori garai hartan existitzen zela. Aitortu zuen existitzen zela. Baina, argudio ardaroak aurreratu zuen
aurreratu zuen ordua. Erraiteko, afirmatzeko, eritzatekela posible olakorik izaitela lehian, eritzatekela posible izango olakorik izaitela. Baina, zer daki? Zein izan zen orduan Gorrotxategiren argudioa. Bere arabera, bere txostenean, aipatzen ez duen fenomenografiko greziar zale hori, berak ezagutzen zuela, orduan, bere arabera, garai hartan, ekialdeko fenomenoa litzateke bakarra, ekialdeko. Baina hori ez da zehatza, ez da egia. Zenta aditu guztiek dakiten bezala, Grezia hizkuntzaren prestigioa izigarria izan zen eta zen Erromatar imperio guztia. Eta baita ere, gero ikusiko dugun bezala, oso importantaren aspektu bat, lehen komunitate bilistino primitiboetan, hori oso importanta da, lehen komunitate bilistino primitiboetan, Grezia kutsua eta baita ere hebrean kutsua nabariak ziren. Eta hor ikusten da, ikusiko dugu, aditu gehienek badakite hori. Aditu guztiek badakite hori, baina polemika ezinago arraro hau ikusita, bizpailu edo bi edo hiru gauza oinarrizkoak horretaraziko ditu. Adibidez, lehenbizikoa, irakur dezagun oso maila handiko aditu batek idazten duela. Hau da, López García adituak idazten duela, espainolez. Idazten du. Como los niveles de exigencia normativa del auditorio, inculto o extranjero, eran lehen komunitate bilistinoetan, primitiboetan. El latín al que fueron vertidos los libros sagrados, la Vetus Latina, fue un latín especialmente bárbaro y extraño, bíblico. Un latín que traducía a palabra un texto griego hebraizado. Irakur dezagun orain beste aditu baten testua. Bera ere oso goi maila handikoa. Christine Morman. Frantsesetik itzuli. Orduan, zer idazten du Morman. Giristino hizkuntza bereziaren lehenbiziko sortzearen mementuan kutsu edo tendentzia bulgarrek gaina hartua zuten, eta hori arrazoi simple batengatik. Lehenbiziko giristinoen maila sozialaren garen. Morman, segitzen du Mormanek. Komunitate giristino zaharrenetan hizkuntza baliabide bat bezala kontsideratua izan zen. Ideologia giristinoaren zerbitzuko, zerbitzu da. Segitzen. Eta hau oso importanta da guretzat. Hizkuntza kultuaren tradizioa osoki ahantzia, osoki deskuidatua da. Bibliaren lehenagoko itzultzaileek Biblia hitzez hitz itzuli dute. Zizeronek inauguratu tradizioaren kontra joanez. Hizkuntza herrikoi bat idazten dute, elementu exotikoez beteta. Dokumentu horiek aparentzia jakintsu bat emaiten dietena, baina gezurrezkoa den aparentzia bat besterik ez da.